genero indarkeriak bi biktima eragin ditu. Bero boladek generoagatiko krimenak ugaritzea dakarte. Ohikoak diren horrelako titularrekin, erailketa matxistak egilerik ez duten krimen bihurtzen dira. Eta ez, inola ere ez. Bortxatu eta iraltzen dutenak gizonak dira. Mespretsatzen gaituen, sistema patriarkalaren legitimazioa eta babesa dutenak. Sistema horrek errudun bihurtzen du biktima. Adibidez, emakume bat hilda interneten ezagutu zuen gizonak erailda. Jazarpena jasan zuen emakumea mozkorturik zegoen. Emakumeak errudun dira, kaleetan, edo sare sozialetan, askatasunez bizi nahi dutelako. Errudunak euren burua ez babesteagatik, garaiz ez salatzeagatik, kontrol sozialaren jarrera egokiak ez betetzeagatik. Komunikabideen eskutik desitxuratuta azaltzen da erasotzaileen matxismoa. Erotutako gizonak direla esaten digute. Monstro arraroak, basapiztiak, psikopatak eta kasuak banaka aurkezten dizkigute. Azterketarik egin gabe, indarkeria matxisten, hau da, patriarkatuaren seme osasuntxuen indarkeriaren egiturazko kausei helduko dieten adituen iritzirik gabe. Komunikabide handiek etekina ateratzen diote morboari, sentsazionalismoari, indarkeriaren ikuskizunari, ankerkeriaren erakusketari. Egunero bizi ditugun indarkerien etekina da. Eta purple washingaren estrategiaren bidez, diskurtso feminista egiten dutela sinestarazten digute. Luzea izango da, eskema tradizionalak gaindituko dituen kazetaritzaren aldeko borroka. Izan ere, oso errotuta dauden ikusezin, barregarri, edo gauza bihurtutako emakumeen eskema horiek informazio argia eskainiko duen kazetaritzaren aldeko borroka da. Emakumeak ez baikara hiltzen, erail egiten gaituzte. Ez gaituzte drogatzen harreman sexualak izateko, gu bortxatzeko baizik. Gaur egun, larrialdi feministan gauden milioika emakumeren borroka, benetan aintzat hartuko duten komunikabideak exigitzen ditugu.